Kaixo, nire izena Mariam da, Jalipularreko elkartekoa naiz, eta gaur erakutsiko dizuet herritarren laguntza bulegoan nola eskatzen den. Horretarako, bilatzailean idazten dugu cita previa atención ciudadana, Vitoria. Eta agertuko zaigun lehenengo estekan klik egiten diogu. Bertan azaltzen digute hitzordua, eskatzeko hainbat modu daudela. Telefonoz, emandako zenbakira deituz, aurrez aurre San Martineko bulegoko teknikoen eta gizarte etxeetan, eta online identifikazio digitalaren bidez. Guk orain erabiliko duguna. Kasu honetan, baku erabiliko dugu. Erraz erabiltzen den tresna bat da, eta gure sare sozialetan bideo labur bat daukazue nola eskatzen den. Ikusten dugu hainbat gunetan eska daitekeela hitzordua. Besteak beste Aldaben, Ariznabarran, Arriaga edo El Pilar. Gure adibidean Aldabe aukeratuko dugu. Klik egiten dugu solicitar cita previa botoian, eta agertzen dira aukerak, ziurtagiri digitalerekin edo herritar udal txartelarekin. Aukeratzen dugu identificarse con certificado eta ondoren baku bidez egitea. Sartzen ditugu gure nana edo nie eta pasaitza, klik egiten dugu continuar botoian. Eta baku eskatu genuen eman genuen telefono zenbakira kode bat jasoko dugu. Kode hori sartzen dugu eta berriz ere continuar botoian ematen diogu. Ondoren leiho berri bat irekitzen da eta bertan kokapena hautatu behar dugu. Ondoren eguna. Gure kasuan urriaren 22 hautatuko dugu. Horren ostean, ordua aukeratu behar dugu. Ikusten dugu zenbait ordutegi beteta daudela. Beste batzuk sinuso bezala agertzen direla, eta guk libre dagoen bat aukeratu behar dugu. Behin informazioa zuzena dela egiaztatuta, gure harremanatarako telefono zenbakia sartzen dugu, eta nahi izanez gero, oharrak atalean zenbait idatz dezakegu. Bestela, zuzenean klik egiten dugu konfirmar botoian eta horrela izango dugu gure hitzordua. Proiektu hau finantzatuta izan da Gasteizko Udalengatik eta gauzatuta Jalipularrengatik, Gambia Euskadi, Telimil Euskadi, Manos sobre Corazón eta Mujeres de Kenia. Eskerrik asko!